Egia bada ere, estremismoak gora egin duela, eta ez dago zalantzarik, ikusten ari gara baita ere, estremismo horrek defendatzen dituen hainbat politika beste alderdi politikoetara ere edatzen ari dela, ikusten dutelako boto multzo handi bat dagoela. Argi dago, gizartearen zati batean era horretako diskurtzuek badutela, lortzen dutela helburua. Hor daukagu Vox, orduan ez gara urruti joan behar. Alderdi gehiengoa lortzen duan alderdi bat, beste estatu batzuetan, ez dakit Italian Melonek irabazi duela, gehiengoa lortu duelako, nik usten dut Vox hortik urruti dagoela, baina bai da egia, 4-5 autonomia erkidegotako gobernuan sartu dela, eta hainbat udaletxetan ere bai. Gobernura edo poterera heltzen diranean, orduan hasten dira Hungrian Orbanekin gertatzen den moduan, legeak edo arau berriak onartzen dituzte, azken finean kontrakoak nolabait kontrolatzeko, edo beste botereak, botere judiziala esate baterako gobernuaren kontrolpean jartzeko. Hau da, demokrazia da arriskuan dagoena. Ez dituztela hartzen, edo ez behintzat bakarrik atzerritarren kontrako neurriak, baizik eta oroar herritarrontzat. Galarazi dituzte ekitaldi kultural batzuk, ez zaielako edukia egokia iruditzen, memoriari buruzko legeak bertan bera eta bere ordez, orain ez dut izena, hola izen oso konkordia edo horrelako oso izen dotoria, baina badakigu zer digan. Orduan, karo, arriskua ez dela, beti finkatzen dugu, atzerritarren kontra digoaz, bai, baina geure kontra ere, hauteskundeak egiten dira, galdu egiten dut, zalantzan jartzen ditut emaitzak. Indarkeria ere justifikatu egiten dut, han Kapitolio hartu zutenean, berak esan zuen, berak ez zeukala zerikusirik, baina ez dugu entzun kondenatu duenik ez da ere, eta sasoi batean demokrazia erausteko modu bakarra, altzamendu militar bat zan, gaur ez, gaur demokrazia arriskuan dago barrutik. Gaur egungo gizartea da izango duguna, hau ez da gauza bat urte batzuetarako eta bueltatuko gara orain dela 40 urte bizi genuen egoera hartara. Ez, hau aspalditik martxa dago, stop rumores deitzen den hori, susmoa daukat, eta susmoa besterik ez da, azken finean horri buruz dakigunok garela, konbentziduta gaudenak, zurrumurrutzak, oinarririk gabekoak direnak, orduan, interes asko da kontrajarriak dagoz.